Aukeran, 11. Kaixo guztioi eta ongi etorri gakoak saiora Tubacex aldera begira ekingo diogu gaurkoari, izan ere azkenean gaur sinatu dute langileen ordezkarien gehiengoak akordioa eta bihartik aurrera lanera itzuliko dira langileak. ELA sindikatuak eta Comisiones Obrerasek hobetsi dute akordio hori ez ala gainontzeko sindikatuak eta artean LAB sindikatuak eta bertako LAB sindikatuko Ixone Erretez izango dugu guztien buruz hitz egiteko. Gainontzean etxebizitzaren aferari, arazoari helduko diogu gaurkoan etxebizitzaren prezioen etengabeko gorakadak eragin zuzena du hainbat eta hainbat jenderengan, bai ezinezko zaielako etxebizitza bat lortzea edo alokairuan bizitzea edo baita orain arte ordaintzen zuten hori dagoeneko ezin dutelako ordaindu. Horri buruz jarduteko etxebizitzaren problematikari buruz, batez ere Bizkaiko hiriburuan Bilbon jarduteko gurekin izango dugu Alaitz Argandoña, Bilboko Auzo Elkarteen Federazioko presidentea eta etxebizitzaren arazoari nolabiteko konponbide posible bat edo ematen saiatu dira Berlinen, Alemaniako hiriburuan. Duela astebete bertan erreferenduma egin zuten, hauteskundeak egiten ari zirela aprobetxatuta, eta berlindarren gehiengoa 240.000 etxebizitza enpresa handiei desjabetzearen alde agertu ziren, alegia baiezkoak irabazi zuen. Bide bat izan liteke, Ane Irazabalekin hitz egingo dugu horri buruz, handik Berlindik kontatuko digu egoera eta gainontzean solasaldian gaur gurekin izango ditugu Zuriñe Rodríguez eta Beñat Zaldua. Gai hauek eta gehiago jarraian, gakoak saioan. Baina beste zerekin hasi aurretik, sarreran ere aipatu dizuegun moduan, Tubacexeko aferari erreparatuko diogu. Izan ere, Tubacexeko batzordeak akordioa sinatu ondoren, bihar itzuliko dira langileak lanera, guztira otsailean hasitako grebari, guztira 236 egun iraunduen greba hori amaiera emango diote modu horretan. Lan batzordearen baitan akordioa ELA, Comisiones Obreras eta ATAL sindikatuek babestu dute. Ez ordea, LAB eta Estat sindikatuek, azkenean gainera, ATALeko oinarriek ere, ATALeko kideek ere, aurka bozkatu dute, eta beraz alde bozkatu dutenak ELA eta Comisiones Obreras izan dira, baina esan bazara, akordioa egon badago, gehiengoak babestutako akordioa, aldeko 7 boturekin eta aurkako 6rekin, eta modu honetan 236 eguneko grebaren ondoren azkenean bihar itzuliko dira langileak berriz ere Tubacexeko lantegira. Eta lehen aipatu dizugun moduan, guztion buruz hitz egiteko gurekin dugu, pantailaren bestaldean Ixone Erretez, LABeko kidea. Arratsaldeon, Ixone. Arratsaldeon, bai. Tira, oraintxe aipatu dugu akordioa gaur sinatu da azkenean, egun pozgarria, hainbatea mintza bai, baina eztabaida eragin duena zuen kasuan, LAB sindikatuak ez du akordio hau babestu. Bai, bueno, hala da, azkenean gehiengo bat egonda sinadura akordio horretara iristeko, bai ELAk, bai Komisionesek eta bai Independientes Atal sindikalak baiezkoa eman diote akordio horri, ez ordea, Estatek eta LABek. Guk hasiera batean ere aurre akordio horri ezetz izan genion eta gure afiliazioak horrela berretsi zigun, egindako afiliazioaren asanbladan, eta bueno, Estaten ere bozkaketa ezezkoa izan zen. Bai, pozgarria da, denok gure lantokira bueltatuko garen heinean. Azkenean gure takiak ustu behar izan genituen apirilean, ez gintuzten berriro lantegi horretan lanean ikusi nahi, eta berriro ere gurekin gurutzatu behar izango dira, eta lantegi ez da bere nahiarekin atera. Ez, eta hori, berriz ere aurpegia ikusi beharko digute eta irriparre batekin sartuko gara, nola ez. Irriparrarekin sartuko zarete, bete-betea izango ezten arren, oraintxe batu dugun moduan, baina ze falta izan zaio akordio honi LABek bere babesa emateko?
Azken finean, Eusko Jaurlaritzak bilera batetara deitu ginduen, edo negoziazio batzuk astera gonbidatu gintuen, enpresak ala eskatuta, eta guretzat, Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako proposamen hori ez zen nahikoa. Guretzat bat zeuden flekotxo batzuk itxi behar zirenak, edo argi ez zeudenak, edo ez da ulertzen adibidez, zelan sartu nahi dizkiguten 40 ordu gehiagoko lanaldia urtean, erte batean gaudenean, eta 130 kaleratze proposatu zituztenean. Horrelako gauzak azkenean ez ziren nahikoak labek bere sinadura emateko. Dena den, hau bukatu da, borroka hau esango dugu bukatu da, baina honen inguruan, aiaraldean, orokorrean sortu den mugimendu handi, eskualde mailan, mugimendu handia izan delako, inguruan jende asko bildu duelako, mugimendu hori mugarria izan da, eta ez da borroka honekin bakarrik amaituko, seguru asko, eskualde mailan mugimendu bat sortu baita. Bai, argi dago, azkenean Tubacez enpresa oso handia izan da, multinazional bat izan da, guri tokatu zaigu lehenengo erasoa jasotzea, eta langileriaren erantzunarekin lortu izan da, langile klase horren borroka berpiztea. Aiarako eskualdeak horrela lortu du, azkenean Tubacez enpresa oso handi bat da, eskualdeko jende askori ematen dio lana, bai zuzenki edo bai zeharka, eta horrela ulertu du eskualdeak, horrela ulertu du langileriak. Azkenean guri erasotu diguten lehenengo aldiz, baina denon eraso bat da, edo denontzako eraso bat da. Eta gu igual lehenengoak izan gintezken, baina atzetik beste batzuk etorri zitezken, eta hori geldiaraztea uste dut lortu dugula. Hori geldiaraztea bai, lortu duzue, dena den ibilbidea luzea izan da, lehen aipatzen genuen, 226 egun izan dira, oker ez baldin banago greban. Azkenean berriz ere lantokira bueltako zareten arren, eta irribarre batekin bueltatuko zareten arren, bide luze honek kaltea ere eragingo zuen, mina ere eragingo zuen, ezagutuko dituzu hainbat eta hainbat kasu oso gaizki pasako zutenak denbora guztionetan, eta marka bat ere utziko ziena fisikoa ez den arren izango. Bai, azkenean 226 egun ez dira egun gutxi, jendeari eragin dio, bai fisikoki, baita mentalki ere, ez da erresa, horren beste egun, kobratu gabe, lanik gabe, jakin gabe zein izango den emaitza, baina egia da, bai eskualdeak eta hasiera batean langile batzuk martxan jarri zutela kutxa solidario bat, horri heldu altzion edonork, dirua jaso ahal izateko, gero kaleratuak izan ginenon soldata bat ere erresistentzia kutxa ez zutenen artean banatu izan dugu, orduan gutxi gora bera, diru kontua zegoen babestuta, baina, klaro, azkenean jendeari ere egiten dio psikikoki, baina, egia da, jendea oraindik zegoela indarrarekin, eta horren, horren zera da, langile asko ez zegoela akordio honen alde. Eta oraindik ere borrokatzeko zeukala grin hori edo zeukala indar hori. Garaipen nolabait ere erabatekoa lab sindikatuentzat izan ez den arren, kaso berriz adibide da, esaten duten horiei grebak ez dutela ezertarako balio, nolabait ere erakusteko baietz balio dutela. Zer esango zeniek ezuk gaurko bezalako egun batean guzti horiei? Beitu, guk esan behar dugu azkenean Tubacez multinazional bat da, multinazional bat Eusko Jaurlaritzaren babesa duena, Confebasken babesa duena, prentsa askoren babesa duena, eta dugu, eta erdera esango du, euki dugu en jake. Bai Teleberri, bai Confebask, bai Correo, bai Tubacez en jake izan ditugu, hasiera batean kaleratuak ez gintuztela berriz onartuko zioten, gero errekurtsoa ez zutela kenduko zioten, eta hori izan da, edo horri buelta eman ahal izan diogu borrokaren bitartez. Jarraitu dugu, ez da nahikoa, eta azkenean enpresak uko egin behar izan dio bere pretentsioei. Eta bai, borrokak merezi du. Orduan, bakarrik esango dio jendeari, badela altxatzeko garaia, nahikoa da, langileria zapaldua izatea, nahikoa da, azkenean gure bizitzekin jolastu nahi dute, eurak badatoz, dirua irabazten dute, berdin zaie zelako bidea edo zelako
oinatzak usten dituzten atzean, eta bada garaia altxatzeko eta lehenengo erasoari aurre egiteko. Orduanik langileria osoari esango nioke, guazen deno batera eta guazen zapaldu nahi gaituztenei gauzak zail jartzen. Hortxe geratzen da, mezua esan Ixon Arretez labeko kidea, eta Tubacex-eko langilea, zorionak eta eskerrik asko, gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei. Hortxe Tubacex-eko lan gatazkaren egoera, zertan den uneotan, esan bezala sinatu dute, batzuentzat ez da, erabat nahi zuten bezalakoa izan sinatu den akordio hori, baina aurre egin eta hainbat hementzat helburuak bete dituzte. Orain gaiz aldatuko dugu eta Bilbo aldera begira jarriko gara. Bilboko Arrakala izeneko guneko 3 kideren aurkako auzibidea martxan jarri baitute gaurkoan, eta horri aurre egiteko AZET, Alde Zaharreko etxebizitza taldeak, agerraldia egin du erekin okupatu hori zegoen lekuan. Bertan izan da gure lankide Aiara Deurreta. Arrakala espazioaren kontrako epaiketa abiatu da gaur. 3 auzotar auzipetu dituzte eta goizean desalojoa salatzeko eta arduradunak seinalatzeko prentsaurrekoa eta elkarretaratzea antolatu du AZET etxebizitza sindikatuak. Gainera, Irati etxebizitza sindikatuko kideak poliziaren jazarpena salatu du eta horrez gain auzipetuei elkartasuna adierazi die. Da Arrakalaren aurkako prozesu judiziala, gaur deituta daude 3 kide deklaratzera bide penaletik, eta guk azpimarratu nahi dugu hasieratik prozesu guzti honek eduki duen izaera politikoa. Era berean, AZET etxebizitza sindikatuak aurre ikusten du auzipetuek erantzun beroa eta auzo babesa jasoko dutela. Eta horren aurrean esatea, AZET etxebizitza sindikatuaren apostua dela, epaiketan eta prozesu judizialean esperantza gutxi eukita, auzo erantzun fuerte bat ematea, eta hori. Azkenean gure apostua ez da, guk apostua ez dugu bide judizialean egiten, baizik eta auzoan eta herrian, eta hori da gure apostua, eta emango diogun erantzuna, espero dugu, autoantolakuntzan eta elkartasurrean oinarrituta izatea. Gainera, gogoratu dute ostegunean arratsaldeko 7etan manifestazioa egingo dutela epaiketaren kontra. Eta sarrerakoan aipatu dizuegun moduan etxebizitzaren gaiari helduko digu jarraien, eta batez ere Bilbon zentratuko gara, Bizkaiko hiriburuan zentratuko gara, ez baita kasualitatez Euskal Herriko hiririk handiena, Euskal Herriko metropolia batzuek deitzen dioten moduan. Edo horri buruz hitz egiteko gurekin dugu Alaitz Argandoña, Bilboko Auzo Elkarteen Federazioko presidentea. Eskerrik asko, Alaitz. Gabon oian. Izateagatik. Etxebizitzaren afera, etxebizitzaren arazoa ere deitzen diogu. Batzuk prezioena da agian lehen puntua, prezioek etengabe egiten dute gora, aspalditik ari dira gora egiten, alokairuari dagokionean, eta baita etxebizitzaren erosketari dagokionean ere, eta horrek eragin nabarmena ditu, naiz eta auzoz auzo eragina noski ezberdina izango den. Bai, nik uste dute, alde batetik, bai, ezberdintasunak dauz auzo batetik bestera. Gero, prezioen igoera, bai, zenolako eragina eduki duen, azteko hori Airbnb pila bat sortu dira. Gero, Bilbon hainbat horrekin batera, gentrifikazioa eta horrekin batera datorkigun gauzak, adibidez, hotelak hainbat tokitan ireki dute. Gero, prezioen igoera, badakigu gazteria ezin dara etxetik kanpo joatea, igual 30 urte eduki arte. Gero, horren eragina hori jaio proiektuak ere bertan bera gelditzen dira, gero esaten dugu ez ditugula umerik Euskal Herrian. Beste aldetik, ere nik uste dut ez dugu askotan hitz egiten honetaz, baina zure auzoan ezin bazara gelditu prezioen igoera dela eta mugitu behar zara ondoko auzoetara, eta orduan auzo mugimendua hor
desaktibazio bat sortzen dute, ez? Osea, dinot, ez da izango beraien helburua, baina horren eragina badaukagu. Baita ere ikusi duguna izan da, kaleratzeak lehen ziren hipotekak ez ordaintzeagatik, eta orain da, askok eta askok ezin dutelako ordaindu alokairua. Ordain ikuste dut, hainbat esparruetan landu egin beharko dela etxebizitzaren kontua. Hainbat puntu eta hainbat terpin aipatu dituzu, batzuei behintzat helduko diegu orain, datozen minutuetan, eta heldu diezaiogun agian, zeuk aipatu duzun prozesu hori, gentrifikazioaren prozesu hori agian oraindik baten bati hitz arraroa egingo zaio, hitz arrotza egingo zaio, gentrifikazioa esaten ere ez da eta erreza. Galditu Aldezarrean auzotarrokei edo San Ferranen eta Bilbi hori zonaldean bizi direniz, hor kriston eredu aldaketa egon da, bai merkatu txikiak ixten ari dira, bai usteko olako Bertiz eta olako beste komertxo motak zabaldu ahal izateko, gero esan duguna presioaren igoera ekartzen du hori jendea, auzoko jendea kanporatzea baita ere, baina baita ere ikusi duguna izan da, batez ere pandemia garaian eta holan sortu direla maizterren sindikatuak, ez? Eta nik uste dut hori bai oso garrantzitsua da. Nik uste dut Bilbon batez ere herri mugimendua hori sortzen ari da hainbat ideiarekin edo iniziatiba batzuk, ez? Eta gainera dekogu hori ASET, lehen aipatutakoak, dauz maizterrak, dauz alojerekoak bebai saniko arloan, orduan nik uste dut jendea badagoela pres beste ikuspuntu bat emotera. Eta zein da ikuspuntu hori? Etxebizitzaren arazoa ez dela individuala, bai kolektiboa izan behar da, eta orduan erantzuna izan behar da kolektiboa. Nik uste dut hainbat kaleratzeak egon dira, baita ere pandemia garaian, aipatzeko desokupa etorri zirenean Aldezarrera. Edo San Franen gertatu zana, eta horri nik uste dut mahai gainean ipini behar dela, batez ere izan zen udaletxeek antolatutako kaleratze bat. Ze batzuten aipatzen ditugu, hori maizterrenak daukatena dala banku pribatu bat, Santanderrek bota nahi dituela hori pertsona batzuk beraien etxetik. Atzuriko kasu bati buruz ari gara. Hori atzurikoa da, hori Pilar eta Ramon, baina hori da banketxeek hartutako erabakia, baina beste batzutan da udalak hartutakoak edo elizarenak, eta hori izan alda legala, baina ez da morala, ez da etikoa. Eta nik uste hori bebai salatu behar dela, zer nortzu zen horren atzean, erabaki horren atzean, eta zenolako papera daukagun guztiok, bai auzokideok horren aurrean. Nik uste dut azken kaleratzeak gelditu izan behar dira, auzotarrok jarri garelako haien aurrean esateko ez, gure auzokideak gure osoetan gelditu beharko dira. Eta nik uste dut hori, aldarrikatu egin beharko dugula. Gentrifikazioa aipatu bezain pronto zeuk esan dituzu, Aldezarra, Bilbi aipatu duzu. Testuinguru horretan, auzo guzti horietan, zuei ere, elkarte mailan ere, iritsiko zaizkitzue mezuak, iritsiko zaizue jendeak eskatuta auzoa nolabait esateko bizitza galtzen ere ari delako, ez bakarrik bertakoak bota egiten dituztelako, baizik bertakoek alde egitean eta lehen pertsona bat bizitzen lekuan Airbnb bat egotean, hori ez da joango azpiko arategira edo frutabendara edo dana delakoa, eta azkenean denda horrek ere itxi beharko du, eta prozesu oso bat da, nolabait ere lehen auzo bat zena, herritarren auzoa zena, lehen zenaren kartoizko bertsio edo bihurtzeko, Baina, hori dago, nik uste dut hainbat aldiz salatu dugu, hori auzo elkarteen federazioetatik, zenolako hiri eredua daukagun Bilbon, ez? Ematen du ez dela auzokidentzako, baizik eta turistentzako. Turistentzako hainbat gauzak sortzen dira, baita aisialdian edo garraiobideekin behiratzen baldin badugu, baina gero auzokideok bakarrik pairatzen dugu turismoaren eragina. Eta nik uste dut hori ezin dugula onartu eta horren aurrean zehozer egin behar dugula. Zehozer egin behar dugula, lehen aipatu duzu kasu batzuetan ere bota ere udaletxeek eta egiten dituztela eta erizak ere bai. Hor zerbait egin herritarrek bai, mobilizazio aldetik, baina erakundeen ardura ere egin handi batean izango da. Nik uste dute hainbat eta hainbat etxe utzik dauzela Bilbon, pentsatzen dugun baino gehiago, batzutan
dinot, galdetzen baldin badiozu instituzioei botako dizute zifra bat, besteekin hitz egina, baina nik uste dut horiek bai ipini behar dira alokairuan, alokairu sozial batean, eta gainera nik uste dut berdefinitu egin beharko dira etxe hutsik. Zer esan nahi du etxe huts bat egotea, bai? Ze horre, roldatuta daudenak edo zerrendetan agertzen direnak, dira erdianen erdian. Ze gero badakigu badauzela hainbat etxe, hori energia ordaintzen ez dutela eta ura ere ez. Orduan horrek esan nahi du hutsik daudela, ez? Orduan horiek bebai igual, zabaldu behar dute eta hori bihurtu alokairu sozial batean jarri, eta gero prozesua hori, alokairu hori eskaintzeko prozesua nik uste dut malgutasunez moldatu beharko dute, ze oso zaila da etxebideko etxe bat eskatzea, ez? Bai, burokratikoki eta gero hainbat irizpide bat bete behar dituzu, ez da? Eta hainbat jende gelditzen da horretik kanpo. Eta zer esatea, migrantea baldin bazara, ez? Alorekatzeko orduan, nik uste dut filtro bikoitza daukatela, ez? Ez da bakarrik irizpide batzuk, baizik eta jendearen mesfidantza, eta gainera, hori, gaur egun nik uste dut sortzen ari dela alarma sozial bat. Bai migranteen kontuarekin, bai krisialdi guztietan gertatzen den moduan, bai osasun krisialdietan, bai krisi ekonomikoetan, eta hainbat aldiz, batez ere, San Fran, Zabala eta Bilbiko koordinadoretatik esan dutela, ez? Azken finean, etxe bizitza bat eukitzea eskubide bat da, eta ez da bermatzen, eta hor bai instituzioek zeo zer esan beharko dute, ze babestu behar gaituzte. Eta gaituzte esaten dudanean hor sartzen ditut guztiak, ez? Bai migranteak, bai gazteria, guztiok gara bilbotarrak eta guztiok babestuak izan beharko gara. Kasu honetan, gehienetan gertatzen den modu berean, zaurgarrienei eragiten die modu latzenean, arazo honek ere zeuko aipatu dituzu, migratzaileak edo gazteak, azkenean prekaritatean dauden kolektibo horiek dira, kasu hau ere pairatzen dutenak. Hiri eredu hori ez dagoelako, lehen aipatu duzun hiri ereduaren gaiari helduta, inondik ere eurei begira pentsatua. Ez, inondik ere. Eta gero dauz beste problematika bat nik uste dut pandemian agertu izan zen, zenbat jende kalean bizi den, ez? Nik uste dut konfinamendu garaian, bai, hainbat jende egon zan polikiroldegietan, ez euketelako etxe duin bat, ezta? Eta nik uste dut horri bebai buelta eman beharko diogula. Ze bebai, hiritarrok dira, gara, eta nik uste dut batzutan perspektiba galtzen da eta fokoa ipintzen da bakarrik pertsona batzuetan eta ez kolektibo guztietan, ez? Eta nik uste dut hori aipatzekoa da eta salatzekoa da. Lehen aipatu dugu, auzo sarea, auzo mugimendua nolabait ere desegiten duen prozesu baten aurrean edo bagaudela, baina aldi berean zorionez halako kontzientzia bat ere edo ari dela indartzen, hau pairatzen ari diren guzti horiena, behintzat alde positibo bat aipatze aldera edo ere, ez? Horrela azpimarra egitea merezi du. Nik uste dute bebai pandemia garaian, izugarria izan zen elkartasun sareak sortzearena, ez? Eta horrekin, olako sare batzuk sortzea hiritarroken artean, ez? Frente egiteko, aurre egiteko, olako paretzen ditugun egoerari. Eta nik uste dut hori, zorionez ni baikorra naiz, nik espero dute hori sortu zirenak gelditzeko direla, eta baita ere maizterren sindikatuak. Nik uste dute oso garrantzitsu dela, eta jendea, batzutan esaten da, jendea nekatuta dagoela, eta jendea nekatuta dago, baina nik uste dut prest dagoela bebai babesteko ondokoari, auzokideari, ez? Eta nik uste dute hori bebai, ez dakit, aldarrikatu behar dugula, behintzat Bilbon, kriston mugimendua deko, bai gazteria, bai pentsionisten mugimendua hor deko, feministak, dinot, guazen hori aprobetsatzera eta jotzera instituzioen ateetara eta eskatu behar duguna, azken finean, esaten duguna, etxe bizitza da eskubide bat, eta beste aldetik, prekaritatearen beste hanka hartuta, energiarena, ez? Energia bermatzea nik uste dut ezinbestekoa dela, eta horretarako, ostegun honetan manifestazio bat dago Bilbon, arratsaldeko 7:00, eta nik uste dut, bada momentua, kalera ateratzera eta eskatzera benetan babestuak izatea. Mezu positibo horrekin amaituko genuke, baina azken galdera bat ere egin nahi nizun, agian ez denain erantzun positiboarekin amaituko, baina zeuek azken urteotan elkarteetatik eta
ea nola bizi izan duzuen prozesu guztia, ea ikusten joan zareten errealitatean geroz eta okerragora doan gai bat ere badela. Bai, azken finean, nik uste dut, ibilbideak ikusi behar dira, ez? Eta ibilbideak instituzioek ez badaukaten jendearen iritzia entzuten eta kontutan hartzen olako gauzak gertatzen dira. Hainbat proiektuak sortu dira Bilbon, ez daukatenak zerikusia oinarrizko errealitatearekin batera, bai, Zorrozaurre proiektua hor dagoena, hemen ondoan rotondan egingo dituzten eraikinak, sortzen ari dira ez dakit zenbat eraikin, bai, eta baditugu hainbat utzik eta hainbat lehentasun gehiago hori sortu baino, ez? Baino lehenago, nik uste dut badagoela heldu garela momentu bat non prezioen igoera mugatu izan beharko dela, eta gero etxe utzik nik uste dut hori erabili behar ditugula, eta gero arrakalarekin kontudan eukinda nik uste dut instituzioek instituzioei ezaiela gustatzen kontrolatzen ez dutena, ez? Eta orduan hor, bai, kukutzaren urte muga hor eduki dugu, eta nik uste dut olako espazioak desegin nahi dutela haienak sortu ahal izateko, ez? Osa, sortzen ari dira hainbat gauzak, gero utzik daudena barrutik, ez daukatela edukinik edo, ez? Eta nik uste dut herritarroken sortzen diren proiektuak direnak garrantzitsuenak eta azkenean lehentasunak argiago daukatelako edo analakoa, behar guztiak nik uste dut betetzen dituztela. Ez dakit azaltzen nahi nezen. Amaitzeko, gero joko dugu Berlin aldera, Anera Zabalekin hitz egingo duguan egin duten erreferendum horren harira, eta halako zerbait irudikatzen duzuzuk Bilbon? Jo, primeran irudituko zitzaidan, baina horretarako nik uste dut kultur aldaketa bat egon barko zana, ez? Osa, nik uste dute azken finean, hiri eredu bat daukagu, kultura eredu bat daukagu, aisialdia eredu bat daukagu, eta horri buelta eman beharko diogu. Eta nik uste dut igual Berlinen, jendea, bestakit, ikuspuntua aldatu egin dela. Eta nik uste dut oraindik Bilbon jendea jarraitzen du pentsatzen hori etxe bat lortu behar dudala, erosi behar dudala, eta nik uste dut gaur egun hori ezinezkoa dela, nik uste dut orain lehen aipatu duguna, ez? Gazteria eta ez gazteria beranduago ateratzen da etxetik, eta gainera konpartitzen dute pisua jendea, osea, nire adinetakoa, eta nire nahiko nagusia da, ez? Naiz, osea, ez dakit nola esan. Orduan nik uste dut hori, gure perspektiba aldatu beharko dugu, olako gauzak ausartak izateko eskatzeko. Nik uste dut, olako gauzak egiterakoan, nik uste dut hor aldaketa egongo litzateke, ez? Baina gertatzen denan ez daukagula oraindik barneratuta zeintzuk dira gure eskubideak, arlo guztietan, eta horregatik, ez dakit, kostatzen zaigu gehiago aldarrikatzea, eskatzea, eta benetan instituzioen aurrean aurre egitea. Esaten dudana, ni baikorra naiz, nik ikusten dut herri mugimendua potentea daukagula, eta kapasak izango garela, horri buelta emateko, eta jendeari gure alde ipintzeko, ez? Ondokoari gure alde egiteko, eta nik uste dut hori egiteko onena dala hori, elkartasuna sortzea, ez? Eta holan harresi bat egingo dugu guztion artean. Ederki Balaitz Argendoña, eskerrik asko, gaurkoan gurekin izateagatik eta laster arte. Berdin, agur. Eta orain jarraian iragarkiei egingo diegu tartea eta berehala gara bueltan. Tituluak nahi dituzu. Ez izan monarkikoa, ez jo zertzuelara, ez dauka emeriturik. Ega first eta abar bai online bai online. Sistema de masa, ikasten duzulako zeure kasa. Flipatxo! Kakingarria! Irakurri duzu? Ordu esan! Hau bai bifatu! Aragia, literal. Ze ona! Irizpidea duzulako, giroan zabiltzalako, berria. Zuk badakizulako. Esaten omen dute bilbotarrok dena ematen dugula geure hiriaren eta geure jendearen alde. Eta orain Bilboko komertzioak eta ostalaritzak geure babes osoa behar dute. Babestu zeure auzoko komertzioa eta ostalaritza. Bertokoak. Erosi, kontsumitu eta dibertitu Bilbon. Neskak badakigu nola egin.
lasaiatako gela zelaira. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Ixo, hemen nerea gaitza. Blokeatuta segi. Venga, aurrera! Eutxi! Eman egurra! Euskara, bihotzetik Espainetara. Ez lasaitu eta zaindu zuen burua diote. Eta egia da, baina badakigu geure burua zaintzearena ondotxo ikasita dugula. Ezaugarriren bat, ondo baino hobeto dakigula non dagoen onena. Eta zer da onena? Zaintzen gaituztenak beso zabalik itxarotea eta eurekaz disfrutatzea. Ziur nago horrelakoetan ez gaituela inok irabazten. Ostegunetako pintxopotea, asteburuko kopak eta zuzeneko musika, jatekoak eta bazkalondoak, eta tabernan gureak itxaroten gagozan bitartean eskatzen diren errondak. Jada denok dakigu ostalaritzak ematen deuskon guztia. Gauza asko bizi izan ditugu honi eskerreta, duen garrantzia ez emoteko moduan. Horregaitik, orain geure burua beti bezain ondo zaintzen jarraitu behar dugu. Emon deuskuen dana, emoteko dugunaren erdia ere ez dala erakusteko. Bilbo, zaindu zaitez, zaindu gaitzazu, zaindu itzazu. Birgiti, irgizki bit? Nizki? Tibilitikin, misidiz. Izindi? Txiliti! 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 Infinity duzunean, dini aldatzen da. Zatoz Euskaltelera osoa Infinityrekin eta eskuratu 500 megako internet. 2 mugikor linea giga mugagabeekin. Telebista eta Netflix hilean 29 euro bakarrik ordainduta. Eta gainera, tablet hau ere prezioaren barruan. Osoa Infinity, erabateko kalitatea eta aurrezpen infinitua. Kaixo guztioi, hementxe gara berriz ere bueltan, gakoak saioan lentxeago hitz egiten genuen, Alaitz Argendoña, Bilboko Auzo Elkarteen Federazioko presidentearekin, nola gakoa den, etxe bizitzaren bezalako arazoei antolaketa, herritarren antolaketa. Hori, halako kasu bati buruz hitz egingo dizuegu jarraian, Hernani aldera begira jarriko gara, Hernani burujabe izeneko proiektua aurkeztu baitute. Besteak beste, tokiko moneta, energia, zaintza eta ekonomia bultzatzea du helburu egitasmonek. Hernani burujabe badator udala eta eragile eta ehun ekonomikoaren urteetako lanketa batetik, ez? Udalak eragile desberdinekin egindun lanketan lan metodo bat, lan modu bat finkatu izan du, ez? Eta pandemia garaia bai izan da gutzat hausnarketa garai bat, ez? Denak ere ze hausnartua izan deuna, ez? Eta hor konturatu ginean, sistemak ez du funtzionatzen bere hortan, eta askotan, eta pandemia garaian, konfinamentu garaian, argi ikusi izan komunitateko erantzunak eta tokiko erantzunak emaitza hobeak izan zitula edo herritarren oinarrizko beharrei erantzuna hobeto eman ziela, ez? Orduan momentu hori bai izan zen, aurretik zeuden esperientzia desberdinak, herrian bertan martxan zeudenak edo buruan genitun berriak, eraldatzaileak izan zitezkenak, plan estrategiko batean biltzia, ez? Eta hortik sortu zen Hernani burujabe, eta Hernani burujabe izena, nolabait ere irudikatu nahi dugulako sektore desberdinetako burujabetza maila bat, ez? Hernaniarrentzat egina, ez? Eta erronka eta klabetako bat bada, hau ez da udal proiektu bat. Hau herri proiektu bat da, proiektu konpartitu bat, eragile guztiekin lan egin nahi dana, eta 3 erpin dituna, ez? Herria, nola ez? Udala eta sektore ekonomikoa edo ehun ekonomikoa, ez? Bertakoa dana. Eta 3 hanka horiek osatzen dugun zirkuito batean sektore estrategiko desberdinetan proiektu komunak egitea elkarrekin, ez? Herritarren beharrei erantzuteko eta ahalik eta modurik onenian. Dakaun erronka parte hartzearena da, ez? Parte hartzea garrantzitsua da esaten da, ez? Herri proiektu bada eta hau herririk gabe ez da egingo, ez? Parte hartzeko Hernaniko udala konpromisoa hartzen du, ez? Jendea ahalduntzen parte hartzerako, inkluso formatzen eta antolatzen laguntzen, ez? Eraginkorragoak izan gaitezen eta parte hartze hori eraginkorragoa izan da.
Herrilurre sortu dugu elkarte bat, da batez ere herriko baserritarrei eta laguntza emanez, hori da pixka bat hortik sortu zen, emana izan laguntza bat. Orduan lortu nahi duguna da herriko baserritar eta herritarren arteko lotura bat, baserritarrak eta ekoizleak duten garrantzia, merezi duten garrantzi hori eman nahian. Orduan, gure helburua da, guantxe aigea salmenta puntu bat irekitzeko asmotan, bertan herriko ekoizleen eta produktuak izango dira. Ostaldiko urteetan ikusi genuen baserritarron egoera hiltzen zijoala, bukatzen, eta momentu honetan Hernanin 10 bat baserritar egongo gea aktibidadean, eta herrilurrek eta animatu egin gaituzte jarraitzeko eta bide batzuk iriki, kontsumo aldetik eta jendea pixka bat zehatzeko, kontzientziatzeko eta hori, animatu egin gea eta horrekin jarraitzeko asmoetan, eta ilusioz beteta gaina. Gure taldearen helburua da energia burujabetzarantz pausoak ematea, transizio energetiko justu bat sustatuz. Hori da pixkat, hori izan gure kezka, jakinez transizio energetiko bat egongo zala eta energia berriztagarrien inguruan egingo zala, hori lantzea pixkot eta transizio energetiko hori justu bat eginez erabiliz energia berriztagarriak. Merkataritza saietikan nahi duguna lortu da Hernanin kaleak jendez betetzea eta kolorez betetzea gure nortasuna mantentzeko burujabetzaren proiektuaren barruan. Jada hasi gara pauso batzuk ematen pixkanaka, ja digitalizazio munduan pauso bat eman dugu, gero zerbitzu bat ematen ari gara etxeetara eramateko produktuak, eta orain Ekilurri izeneko txanpon bat jarriko dugu martxan, jendeak herrian dirua utzi dezan eta horrela etorkizunean lanpostuak, seguridadea eta dena lortzeko bidean. Eta Hernanitik Berlin aldera egingo dugu salto, bertan baitugu, pantailaren bestaldean, Ane Irazabal, nazioarteko berriemailea, arratsalde on, Ane. Arratsalde on, bazirudien arazoren bat izaten ari ginela, baina badirudi entzuten gaituzula, ez dakit nik, badirudi konexioarekin arazoren bat izaten ari garela. Bai, entzuten zaituztet, baina konexioa blokeatu edo egintzaigula dirudi. Berriz probatuko dugu, lankideoi, eskatuko dizuet alden neurri hementzat konexio hori berrez hartzen saiatzea, eta bitartean aipatuko dugu Berlin aldera zergatik ginen joatekoak. Izan ere, Berlinen bozketa egin zuten, joan den asteko igandean, Alemaniako hauteskundeak zirela aprobetxatuta 240.000 etxe bizitza desjabetu ala ez erabaki behar zuten herritarrek. Etxe bizitza horiek guztiak enpresa handien jabetzako etxe bizitzak dira eta hutsik daude uneotan Alemaniako hiriburuan. Hor ikusten ari zareten moduan parte hartu zutenen 47%ak proposamenaren alde bozkatu zuen, alegia 240.000 etxe bizitza horiek enpresa handi horiei desjabetu eta publikoki enpresa horiek alokairu sozialean jartzeko proposamenaren alde bozkatu zuten. Berlin bera tradizio handiko hiria da, ez da norabide honetan egiten den lehen ekimena edo lehen protesta, eta hori buruzko nondik norakoak, horien nondik norakoak biltzen saiatuko gara berriz ere Ane Irazabalekin, ez dakit konexioa badugun dagoeneko, badirudi oraindik ez dugula konexio hori, beraz, bitarte honetan aurrera jarraituko dugu, gaiari buruz hitz egingo baitugu bestela ere, etxe bizitzaren gai orokorrari buruz, solasaldiaren tartean.
Eta solasaldian Zurine Rodriguez dugu gurekin hemen, arratsaldeon Zurine. Ez dakit, nik ez dizut entzun, ez dakit teknikariek esaterik duten, entzuten den, orain badirudi baietz, badirudi entzuten dela. Etxe bizitzaren gaia dugu gaurko gai nagusia, hasiera batean Beñatzalduarekin ere egotekoak ginen, baina azken orduko ezusteko bat suertatu zaio, eta beraz ezingo du gaurkoan gurekin izan. Antza denez, etxe bizitzari buruz hitz egin behar genuen, Berlindik bueltan egotekoak ginen, Ane Irazabalekin hitz egin ondoren, baina badirudi Ane Irazabal prest dagoela azkenean, beraz, aurrena Berlin aldera begira jarriko gara, berarekin gaiari buruz jarduteko, eta gero jardungo dugu honi buruz. Ane Irazabal, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Konexioa onena ere ez da, baina saiatuko gara tarte batez behintzat eusteko gai garen. Lehentxeago aipatu dut 240.000 etxe bizitza direla desjabetuko liratekenak joan den igandeko bozketa horretako emaitzak aintzat hartuko balira. Herritarren ehuneko 57 bozkatu zuen desjabetze horien alde. Badirudi konexioa berriz ere arazoak ematen ari zaigula eta ezinezkoa izaten ari zaigula Ane Irazabalekin konexio hori behar bezala egitea. Etxe bizitzaren aferari heltzen jarraituko dugu dena den. Bilboko egoerari buruz jardun dugu lehentxeago, Alaitz Argandoñarekin, eta horren inguruan jardungo dugu Zurine Rodriguezekin. Bera behintzat, hemen baitugu, okerrezpaldin banago, bai. Aipatzen ari ginena, Euskal Herriko hainbat herri eta hiritako arazoa da etxe bizitzarena noski, eta Berlineko adibidea, 240.000 etxe desjabetzeko adibide hori, zaila da irudikatzea agian, ez? Hori Euskal Herrian nola egingo ote zitekeen, edo nork egingo ote lukeen, edo nork bultzatu ote dezakeen hori, baina beharra hainbat hiritan, hiri handienetan, eta hainbat herritan ere badago halako neurrien beharra. Bueno, alako neurrien beharra edo behar deguna da justuki da etxe bizitzaren eskubidea bermatuta egotea, ez? Azkenean, nire bat zentzazioa horren inguruan eta etxe bizitzaren inguruan hitz egiten degula, batzutan hasten dugu etxe bizitza izatea eskubide bat dela. Eta eskubide hori urratuta dagoela, ez? Orduan, hasten geha pentsatzen nola lortu etxe bizitzak eta nik uste dut atxerago joan behar garela, ez? Ez dakite, badago arazo bat, zueko ondo aipatu dezuen bezala, eta arazo hori heldu behar diogu. Baina, klaro, gauza da oraindik ez dakigula edo ondo diagnostikatu behar dugu zenolako gora daukagu ere Euskal Herrian, ez? Ez da bakarrikan gazteengan gazteok pairatzen dugune errealidade bat, alokairuarena edo etxe bizitzaren propiedadearena, baizik eta oro har nik uste gizarteari eragiten dion errealidadea da. Eta aski simplea da, soldataren erdia baino askoz gehiago gure etxe bizitza ordaintzera doa, ez? Eta hori eraginak ditu justuki batetik zenolako bizitza dugun geroxeago, alegia geratzen zaigun diru gutxi horrekin zer egin dezakegu, eta askotan duina ez da. Eta gero, klaro, beste gauza bada zenolako aukera dugun etxe bizitza hartzeko, ez? Soldataren arabera ere etxe bizitza biek duinagoak izango dira, edo ez, nik uste izugarrizko arazoa dela hauze, eta egun Euskal Herrian bentsat ez dugu inolako neurririk hartzen ari. Zuk aipatu duzun hari mutur bati tiraka jarraitze aldera, emantzipazioaren adinarena, datua benetan deigarria da, ze Hego Euskal Herrian 30 urtekoa da bataz besteko adina, emantzipaziokoa, baina aldi berean, mugaren bestaldera pasata, Ipar Euskal Herrian 23 urtekoa da bataz besteko hori. Beraz, argi dagoena da, egoera erabaki politiko eta ekonomiko batzuen ondorioa dela. Ze Hego Euskal Herrikoa baino altuago, Europa osoan, Montenegron eta Kroazian bakarrikan dute, eta aldiz, Ipar Euskal Herrikoa baino baxuagoa, lurralde Eskandinaviarretan bakarrik. Bizi gara, justo 2 muturrak dituen gunean. Bai, eta esan duzu klabea, 20 urtekin emanzipatzen da, eta nik beste galdera bat jarriko nioke hori, eta da nola emanzipatzen dira, ez? Nigo goratzen naiz etzetik 18 urtekin nintzela, baina 33 urte izan arte ez dut bakarrik bizitu. Beti etxea beste batekin partekatut, batzutan izan da lagunekin, baina beste batzutan izan da ez ezagunekin, alokairua bera ezin nuelako ordaindu. Alegia,
alokatzen duena salako gela bat, ez? Berez, emantzipatzen gara, baina nola emantzipatzen gara ere bada eztabaidatu beharreko gauza, ez? Eta hori ere eragiten du justuki gure bizi proiektua, berdin zait bizi proiektu hori normatibo izatea, familia heteronormatibo bat eraikitzea, edo bizi proiekturi bestelakoa izatea, baina hori atzeratzen du, ez? Justuki etxe bizitzaren duintasuna bermatuta ez dugulako, ez? Etxe bizitzaren gaiari buruz luz eta zabal, jardun gintezke, are gehiago hasiera batean bezala 3 lagun izango bagina, baina tira, aurrera jarraituko dugu etxe bizitzaren gaiari saiatuko ginatekean Irazabalekin, baina ezinezko izan zaigu, beraz gaiz aldatu eta eguneko albiste izan denari heltzen saiatuko gara, jarraian Tubacexeko akordio horrien justu. Izan ere, hori da, izan ere gaur sinatu dute akordioa Tubacexeko langileen ordezkarien gehiengoak. Ondorioz, bihar itzuliko dira langileak lanera Tubacexen lantegira 226 eguneko grebaren amaiera dakar gaur sinatu den akordio horrek, eta gaur bertan duela minutu batzuk, Ixone Erretez, labeko kideak hemen saio honetan esan digun moduan, eurek dei egiten dute, langileek dei egiten dute, aintzat hartzeko euren bila joan direla lehenak edo eurak izan direla lehenak, baina langile guztiei eragiten dien joera baten ondorioa dela hau merezi du aipatzeak, sindikatu batzuek bai sinatu dutela, ELAK eta Komisiones Obrerasek alde bozkatu dutela, baina labek eta beste batek akordioaren aurka bozkatu dutela, hala ere, gehiengoa dutenez, alde bozkatu dutenek, esan bezala, bihar itzuliko dira azkenean 226 eguneko lanuzte luze baten ondoren Tubacexeko langile horiek, Tubacexeko lantegira. Eta Ixone Erretesek lehentxeago aipatzen zigun, benetan gogorra izan dela, eta jendeari modu sakonean eragin dion zerbait izan dela, gogora zidit egin batean pandemiarena, ez? Luze joan den zerbait, jendeari modu oso sakonean eragin diona, kasu honetan behintzat, modu honean amaitu dena, egin batean behintzat. Bai, nik aitortu behar dizuet, nuela sentsazioa gaizki bukatuko zuela, beraz, jakin izan nuenean pasaren astean akordio batera llegatu zirela langileak izugarrizko poza sentitu nuela. Naiz eta akordioa benetan ez izan izugarrizko akordioa, ez? Lortu dana justuki da despidoak ekiditzea, baina lan baldintzak oro har ez dira hobetu, beraz, hortze ere beste erronka bat ere badago, ez? Tubacexeko langileak edo Tubacexeko afera erakusten diguna da, batetik zein garrantzitsua den justuki borrokan, ikusten Tubacexeko langileak izugarrizko erakutsi digute izugarrizko gogortasuna eta kemena, eta hori da nik uste eskertzekoa, baina baita ere erakutsi dugu gatazka hau, ze puntura arte instituzioek alde batera begiratu dute, beste aldera begiratu dute, azkenean bai sartu dira horretan, baina pasatu indira asteak eta hilabeteak ezerezekin egin barik, eta hirugarrena, gatazka honen hirugarren erpina, justuki da, Araialdeko komarkaren egoera, ez? Tubacexeko egoera irakusten digu ere, komarka horrek plan bat behar duela enpleguari aurre egiteko, zen lan baldintzak bizikitzarrak dira, baina nik uste gaur edo gaurko eguna dela justuki langileak zoriontzeko, bihar ikusiko ditu berriz ere fabrikan sartzen, eta nik uste dut seguramente egun hori biziki ukigarria dela, ez? Langileez aparte, familia asko eta lagun asko daudela, eta egon direlako greban, modu igual hain zuzenean, baina bai indirekton, eta nik uste dut oso berri ona dela, hala ere asko dago oraindik egiteko, eta badaude beste gatazka batzuk ere irekita. Horixe bera aipatzen zegoen Ixone Erretesek berak, bihar irribarre batekin joango direla lantokira, naiz eta ez den azkenean erabat eurek nahiko luketen hori gertatu.
Dena den pauso bat atzera egiten saiatuko gara jarraian, badirudielako oraingoan bai Berlinaldera konexio egiteko moduan garela Ane Irazabalekin. Arratsalde on, Ane. Ane, zirudien baietz, esaten zidaten lankidek baietz, baina badirudi uste baino zailagoa suertatzen ari dela Berlinaldeko konexio hori gauzatzea, beraz aurrera jarraituko dugu, Tubacexi buruz ari ginen hizketan, eta aipatzen nuen hori, nola Ixone Erretesek esan digun lehen, eurak irribarre batekin joango direra, naiz eta greba bera, aintzat hartu behar den, gizarte mailako zerbait dela, eta gizarteari ere egiten dion zerbait dela, eta horixe ere azpimarratu nahi izan digu, nola Aiara aldean, Bailara mailan, eskualde mailan, esan da, nola sortu den mugimendu oso bat, greba honen atzean ere jarri dena. Ni justuki gogoratzen dut martxoak 8 mugimendu feministak Tubacex aldera gerturatu intzala, bere elkartasuna helarazteko eta elkartasuna erakusteko, orduan nik uste Tubacexek lortu dutena da borroka espezifiko bat modu integralean kudeatzea, eta ikusi dugu nola merkatariek, nola mugimendu feminista, pentsiodunek, hainbat komunidadeko jende asko bere alboan egon dira, eta hori ere erakusten digu orain dakagun erronka bat ez dela bakarrikan modu espezifikoan gure edozein treintzeretan borrokatzea, baizik eta behar dugu erantzun kolektibo bat artikulatzea, zeren datorren hilabeteak oso gogorrak izango dira, datorren urteak esango nuke ni oso gogorrak izango direla, eta erantzun kolektiboa elkarrekin egin behar dugu, ez? Eta, zentzu horretan ikusten Tubacexi erreflejo bat dela, eta adibide oso ona dela, edo ispilu bat dela, ikusi beharreko ispilu bat dela. Oso gogorra izango dela, segurazko bai, dagoeneko ikusten ari garain bat erpin ere, ez? Adibidez, argindarraren prezioaren igoera etengabekoa dela, eta badirudila gainera negua iristen denean, hainbat lekutan kalefakzioak eta berogailuak martxan jartzen direnean, horrek ere gehiago gogortuko duela guztia, eta egoera ekonomiko orokorra inflazio ere 4% dago, tira. Aurrera ere jarraituko dugu gai guzti hauei buruz hizketan segurazko zoritxarrez. Gaiz aldatu eta elari begira jarriko gara jarraian, ela sindikatuak iragarri baitu, kongresua egitekoa dutela, datorren azaroan egingo dute kongresua. Eta azaroan egingo duten kongresu horretan, besteak beste, Euskal Estatua lortzeko alde bakarreko bidearen aldeko apostua egingo duela. Esan du, ela sindikatuak azaroko kongresu horretan egingo dutela apostu hori. Dena den, ez da noski kongresua hortara mugatuko eta azpimarratu dute pandemiaren, COVID-19 pandemiaren ondorengoak ere oso kontutan izango dituela azaroan egingo den kongresu horrek. Agian lotura zuzena du, oraintxe aipatzen ari ginenarekin, orain datorren egoera horri aurre egiteko, nolabait ere sindikatuek ere euren papera izango dutelako, datozen borroka horietan, baina hori, azpimarratze aldera edo titular bat ateratze aldera, lehen aldiz zelak estatu propio baten aldeko apostua egingo duela, hori nobedadea da. Bai, Euskal sindikatu bat denean hori izan daiteke bere apostua. Egia da, hau dela titularra, hau dela apostua, orain justuki hori nola gauzatzuen den edo zenolako proposamena jartzen dituen mahai gainean ikusi behar dugu. Egia da hori dela bere apostua, baina ni badaukat sentsazioan oro har behintzat Euskal Ejecutiboak ez dagoela bat ere alde estatus politikoaren inguruko eztabaida sustatzeko, nahiz eta gizartearen parte oso handi bat nahi eta behar duen. Ez dakit ze puntura arte, jakinda zenolako sindikatua da, sindikatu handia dela, erreferentea Euskal Herrian, mai gainean gai hau jartzen duenean, ez dakit ze puntura arte hori lagungarria esan daiteken edo ez, justuki eztabaida bera esparru politiko instituzionalera pasatzeko, edo behintzat presio hori egiteko hori ikusiko dugu, baina egia da nobedadea dela bai. Agian unea ere bada garantzitsua zentzu horretan, estatus berriaren afera ere hortxe dabilelako behintzat Euskal Autonomia Erkidegoan.
Bai, estatus politikoaren inguruko ponentzia, badirudi ireki behar zala Eusko Legebiltzarrean, baina, gogoratzen zea, seguramente orain dela ez dakit 3 aste edo, Urkulluk politika orokorreko plenoan behintzat, imaginatzen zuen Euskal Herria horrek 1800 piko urtean zegoen, beraz, nik uste dut oso urrun dagoela behintzat Urkullu ejekutiboak estatus politikoren inguruko eztabaida horretaz, ez gainera, bere baskide preferentea den hori, PSek argi utzi dio, afera horretan ez dutela bat ere ingo, orduan, ikusi behar da, ze puntura arte kanpo, arko politikotik kanpoan dauden eragile horiek, jakin daratzen bildu nola ez horren alde badagoela, baina kanpotik dauden eragile horiek zenolako kapasidadea dakaten, justuki eztabaida hori sustatzeko eta agendan ipintzeko, ez? Dirudi, behintzat ejekutiboaren agendan ez dagoela, edo behintzat ez da urgentea, ez? Ederki, 1829an oinarri hartuko duen proiektu batetatik, hain joiztu duela 4 urte gertatu zen beste proiektu baten gauzatzearen ondorioi buruz hitz egingo dugu jarraian, Carles Puigdemonti buruz hitz egingo baitugu. Ni aipatze bat egite aldera, aipu txikitsu bat egite aldera Gaurrelak aurkeztu duen proposamen horietan, ni uste beste gauz berri bat dagoela, oso interesgarria dela, eta da, egiten dutela apustua bere ejekutiba paritarioa izateko, eta, iragarri dute hainbat emakumeen izenak ejekutiba horietan zartuko direnak. Nik uste eta oso importantia dela, eta, Euskal Herrian dauden eragile guztiak egin beharreko apustua izan beharko dela. Orduan, zentzu horretan nik uste telari zoriondu behar diogula. Azpimarratzeko moduko puntua ez bairik gabe. Eta horren helduko diogu Carles Puigdemonten gaiari. Izan ere, gaurkoan Italiako auzitegiek geldiarazi egin dute Carles Puigdemonten estradizio prozesua, Kataluniako presidente erbesteratuaren estradizio prozesua. Gogoratuko duzue, duela gutxi Italian, Sardeñan, atxilotu egin zutela, poliziek bertako aireportuan irten zenean Algerrera zijoala. Orduan, Llarena epaileak auzitegi gorenekoak berriz ere eskatu zuen Puigdemont estraditatzeko, baina esan bezala, orain bertako epaileak dio Europako Justizia auzitegiak bere irizpidea ezarri arte ez dutela horren inguruko erabakirik hartuko, eta beraz, behin mintzat, etenda geratzen dela. Fiskaltzak berak ere, defentsak bezala horixe eskatu du gai honetan. Carles Puigdemonten gaia, behin eta berriz ez ote garen gauza bera esaten ari. Belgikara doanean, Alemaniara doanean, edozein tokitara doanean, azkenean emaitza beti berbera dela, beti Llarenaren saiakera bat, eta beti azkenean estradizio horren ukapena. Egia da, kanpotik ikusten badazu eta emozionala den karga hori kentzen baduzu esan genuke marmotaren historia dela hori, baina honen atzean dagoena da justuki demokraziaren ukapen handia, ez? Orduan, marmota hitza erabiltzea pixkat mingarria izan daiteke, ez? Gaur gertatu dana, nik uste bai Carles Puigdemont, bai bere abokatuak eta oroar danok espero genuena zen, ez da berria, baina egia da dela beste kapitulo bat telenovela honetarako, ez? Estatu espainolak egiten ari dana izugarri grabia dela ezango nuke, eske gogoratu behar dugu, eta badakit hau argi dakagula, baina eske gogoratu behar da Carles Puigdemont badela politikari bat, eta egun dagoela erbesteratua ideia politiko batzuk gauzatzeagatik. Eta hau da, biziki garrantzitsua ulertzeko benetan ze puntura arte berarekin egiten ari dana da, Espainia duen demokraziaren mailaren erakustaldi bat, ez? Eta niri asko eskatzen nau. Egia da, hementze badaudela gero beste eztabaida bat, eta hori da justuki ea momentu hau, edo azken pasadizu hau erabili daiteken, edo lagungarria izan daiteken, edo ez justuki Kataluniako egoeraren
kontua berriz berpisteko edo deskar. Hori da beste eztabaida bat, baina egia da Espainiaren jarrera honetan eta batez ere hilaren apailaren jarrera biziki bortitza eta violentoa, ez? Eta nik uste urteak pasala argiago ikusiko dute behintzat, orain arte ikusten ez duten hainbat eta hainbat eragile. Europaren jarrera ere deigarria da, zer oraindik ez du behin betiko erabakiaren berri eman, Europako auzitegiak eman behar du behin betiko erabaki hori, baina kasu honetan ere, beste hainbat kasutan, Euskal Herriarekin zerikusia duten beste hainbat kasutan gertatu den moduan, badirudi Espainiako justizia sistemaren kontrajarriak diren erabakia datozela, behin eta berriz, kasu honetan ere, Europatik. Bai, Europadakan nik uste gauza txarrena da biziki motela dela bere justizia, ez? Eta askotan topatu den dugu, ez bakarrikan Euskal Herriko hainbat kasuetan, baina bai indarkeria matxistaren hainbat kasuetan, ez? Justukia, sententzia edo epaia etortzen dela, atxera egin ez dezakegun momentu horretan eta izugarrizko mina eraginda dagoen momentu honetan. Beraz, justizia etorri daiteke, bai, baina gero ondorio horiek pairatu indira. Eta, nire dauket sentsazioa, kasu honetan horrela izango dela, ez? Orain arte dakaguna hause da, egia da, erbesteratua dakagula 3 buruzagi politiko, eta Espainiak ez du ez egiten ari, ez? Eta, nik uste dut hemen badaudela podere judizialak, badaudela epaiak, baina ere badaudela potere politikoak, eta, hainbat alderdi izan behar dira nik uste askoz zuzenagoak eta gauzak argiago esan behar dituzte, ez? Biziki bortitza eta biziki violentoa da afera hau. Ederki Bazurine Rodríguez, eskerrik asko gaurkoan ere gurekin izateagatik, goiku baino laburtxeagoa egin duen arren, solasaldi behartzun hau, hizketaldi bihurtu dugu behintzat. Eta eskerrik asko gurekin izateagatik, horren arte. Zuei, agur. Eta jarraian gaiz erabat aldatu eta kirolei erreparatuko diegu, horretarako gurekin dugu, pantailaren bestaldean kasu honetan ere, Ane Urkiri. Arratsalde on, Ane. Kaixo, arratsalde on. Eta beste zerri erreparatu aurretik Paris-Roubaix lasterketari erreparatuko diogu, lasterketa historikoa, oraingoan gainera udazkenean egin dena, udazkenean hastapenetan behintzat, eta irudi ikusgarriak utzi dituena. Bai, oain arte oitxutago zen apiririan, udaberri aldea ikusten, gaina kontuten hartu behar da, 2019ko apiriletik ez dela lehiatu, lasterketa hau 2020an pandemiagatik eta aurten erabaki zalako esan bezala udazkenea atzeratzea. Eta sekulako ikuskizuna izan zen, klimako meteorologiak ere hola nahi izan zoalako, larun batian jokatu zen lehen aldiz emakumezkoen Paris-Roubaix txapelketa, eta hor ere, irudi ikusgarriak izan zen gure aldetik, txirrindulari bate baino gehiago nahiko zen beste egoera baten lehiatu, adibidez, Van Bleuten bezalako txirrindulari bate, sekulako erorikoa izan zoan eta erretiratu egin behar zen. Eta hemen aipamentxo bat, Elizabeth Deinen izan zala txapelduna, gaina sekulako lasterketa egin zoan, 82. minutuan eskapadan jun, eta inok ezin izan zion harrapatu, eta benetan, historiara sartuko da lehenengo Paris-Roubaix irabazi dalako, baina baitxa ere, sekulako lasterketa egin zoalako Marianne Vos eta Elisa Longoren aurretik. Eta nik uste atzoko irudixak are ikusgarriago izan zian, lokatza zabalako nonai, eta txirrindulariek beraiek ere euren partetik ipini zeuelako, benetan lasterketa lehiatua izateko, gisa da Gianni Moscon italiarra lehenengo eskapadan juntzala, eta zoala eukizortia lagun behintzat, erorikua eta pintxazu eukizoan, eta 16 kilometro falta sakonean helmugara iristeko orduan txarra posizioen, azkenean podiumea igozian 3 txirrindulariak, 3 txirrindulari horiek debute etxe zeuden Paris-Roubaix, eta benetan, esan lehikeu indartsuenak irabazi zoala azkeneko sprint horretan, baina sekulako lehia erakutsi zeuen Sonny Colbrelli, Bermeix, gaztia 2 urtekin behauzelako
bukaera aiatu zen, behak atak gauzoan azken esprintian ebai, baina azkenian italiarrak eraman zoan, Bahreineko italiarrak. Eta hor, porrot latzen hau, bentsat irudi gogorrenako pena geixen eman zona Van der Poel, ez? Behak aurrera adirazi dugu, pentsa dezuela beha iritsiko zela indartxuen helmugara, baina azkenean ahulen iritsi zen, eta hirugarren gelditzu zen Van der Poel, gogoratu behar da, aurten ziklokroseko txapelduna izan dela Flandeseko txerrendularia. Sentsazioa dut dagoeneko urtea baino gehiago kirolei buruz hitz egiten zurekin, kirolek eman duten aste horretan aztertzen eta sentsazioa dut ez ote garen geroz eta gehiagotan ari aipatzen lehen aldiz emakumeek ere egin dute hau. Lehengoan pentatloiari buruz hitz egin genuen, euskal pentatloiari buruz, eta horixe lehen aldia etzen, bigarrena zen, baina behin baino gehiagotan aipatu dugun zerbait ere iruditzen zait. Bai, eta gelditzeko datorren ez, lehen aldi horre beti izaten dira pozgarrixak, baina lehen aldi horretik bigarren aldi bat egon behar da. Aipatu bezala pentatloian lehen aldixe izan zen binakakoa, baina horren atzetik banakako ere etorri zen. Eta horren atzetik etorri behar dira, horren gurtean berriz binakako txapelketa eta banakako txapelketa. Turra eta emakumezkoen turra lasterketa bakarra izaten dela, oker espanoi, ez da guain dela asko inzala. Donosteko klasika ere, 2018, o aurten bigarren edizioa, hirugarrena, oker espanoi aurten bigarrena inda, Donosteko klasika. 2019 xan ingo zen lehengua. Ematen da, gauza batzuk normalizatuak habla, baina gero konturatzea, 2008 garren baten horren beste txapelkete izan baldin baria lehen aldiz, oain dela 5 urte gauzak etxeko badozela, eta nik uste hemendik aurre ere gauzak etxeko badozela. Inoiz baino gehiago erakusten doz, beti erakutsi izan dugu, baina ikuskizun eman behar baldin bara, emakumeak ere gai diala, sekulako lasterketak etxeko, sekulako esfortzu etxeko, eta benetan entretenitzeko. Pausuak, bai. Labur bada ere futbolari erreparatuko diogu, gizonezkoen futbolariz, ez baita beti gertatzen euskal talde bat, Espainiako ligan kasu honetan, lehen postuan egotea, erreala, puntutan berdinduta, lehen postuan ez dago, baina berdinduta bai. Eta gaina, hemen aipamen bat, gaina bi kasutan, gizonezkoen taldean da emakumezkoen taldean. Gizonezkoen taldean egisa da atzo agian berdinketak zaporek hasiko zuen lagazoan, ze ordu bete lehenua Real Madrid galdu eta Reala bakarrik lidertzan ipintzeko aukero hori eukizoalako eta azkenean Getaferen aurka egisa da partida oso gogorra izan zela, aurre ikusten zen bezala, eta 2 puntu lagazoan, o puntu bat irabazi zoan Getafen eta Real Madrid eta Atletico Madrid bezain beste puntu dakala Realak, eta gogoratu behar da, hor arte aiatu dela 11 egunez, azkeneko hilabetian, bi hastian Europa eta ligako partida jokatuta bai asteburu eta bai hastian ziar, ze aste baten ligia hastian ziar ere jokatu da. Horrek kriston baloria daka, gaina kontutan hartuta, lesioak ere taldia laburtzen dozelako, joan zan hastian 11 lesionatukin bidaiatu zoan Realak, eta benetan kriston emaitza du lortzen, eta hori alda trasladatu bai, eta nik esango nuke emaitza are hobioekin, emakumezkoen taldean naiz eta igual egutegi ez izan hain exigentia, baina balorian jartzekoa dira adibidez joan zan hastian Real Madrilen etxean lortutako garaipena, igande honetan lortutako beste garaipena, 5 garaipen dira segidan, gol bakarra jaso deu, gol hori lehengo jardunaldixan etorri izan, derbixe irabazi deu, esan bezala Real Madriden aurka ere irabazi deu, eta Bartzelona bezain beste puntu daka. Bartzelonak soilik superatzen dio, gol gehiago sartu dualako. Baina, eta Bartzelonak ere gol bakarra jaso deu, Alabez izan zen, asteburu honetan gola indi ona, baina bai, Paris-Roubaix izan zen asteburuko nik uste ekitaldi nagusia, baina hau ere nabarmentzeko moduko iruditzen zat, txapelketa ja aurrea dualako, eta benetan bai emakumezkoen taldea da bai gizonezkoen taldea oso serio da bizelako. Ederkiba, Ane Urkiri, eskerrik asko, gaurkoan ere gurekin izateagatik, eta hurren arte. Bale, placer bat, ondo segi. Eta honaino gaurko saioa, gaurkoan gainera abesti batekin utziko
zaituztegu. Gu, beti bezala, bihar itzuliko gara, astelehenetik ostegunera, egunero, egin nahi dugun moduan, iluntzeko 9:00 laurden gutxiagotan hasita, gaueko 10:00 bitarte horretan. Bihar arte eta ondo izan. Cada mañana es una nueva sirena que llama de urgencia al grito de buscar el sitio en la cola de los pasos perdidos, a buscar esa manera de sobrevolar. Los obstáculos que alargan el camino, todas las entradas que se cierran en tu pecho, todos los besos convertidos en ladridos, todo ese frío que se mete en mis huesos, apoyarse en el aire es buena forma de caer. Apoyarse en el aire es un guiño difícil de entender. Cada mañana es una nueva sirena que llama de urgencia al grito de buscar el sitio en la cola de los pasos perdidos, a buscar esa manera de sobrevolar todos los obstáculos que alargan el camino, todas las entradas que se cierran en tu pecho, todos los besos convertidos en ladridos, todo ese frío, apoyarse en el aire es buena forma de caer. Apoyarse en el aire es un guiño difícil de entender. Apoyarse en el aire es buena forma de caer. Apoyarse en el aire es un guiño difícil de entender. Cada mañana es una nueva sirena que llama de urgencia al grito de buscar el sitio en la cola de los pasos perdidos, a buscar esa manera de sobrevolar todos los obstáculos que alargan el camino, todas las entradas que se cierran en tu pecho, todos los besos convertidos en ladridos, todo ese